lekutxo bat ikia 5 minutu baldin badare literaturari eta horrek sortzen duen guzti horrei, netzako da eguna asko zobeto dihoa gero. Azkenean ezinbestekoa delako irakurtzea, ulermena bizitzaren edozein alderditarako. Pixkanaka, ekintza xumen bitartez saiatzen gea zaletasunoi bultzatzen eta irakurtzera animatzen. Egunon! Haurtzaro ikastolako lehen orduan sartu gara. Alfonbraren bueltan aurkitu ditugu literaturaren plazeraz elkarrekin gozatzen. Une goxo hori baino berik etzaigu okurritzen, eskola egunari gogotsu ekiteko. Inork ez zuen gogoa nola iritsi zen basora. Basotar guztiek basor zabalik hartu zuten. Hartzek jaten erakutsi zioten. Azeria jolazten erakutsi zioten. Eta berak dena ulertu. Oiartzungo ikastolako pasillo eta gelak ezagutu ditugularik berehala konturatu gara. Leku egokira etorri gara irakurketaz galdetzera. Liburuak nonahi daude, mimo handiz antolaturiko txoko eta apaletan, norbaitek esku artean hartzeko prest. Bai irakurmena, bai irakurzaletasuna ikasleekin lantzeko estrategiez hitz egin dugu, heziketa literarioaz, astero egiten dituzten irakurketa gomendioez eta eskolan dituzten proiektuez. 5 irakaslez osaturiko irakurketa lantaldea arduratzen da, dena koordinatu eta martxan jartzeaz. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Kaixo, Kristina? Kaixo, Xabi? Kaixo. Eskolako liburu txokoan gaude. Konta iguzu pixka bat, deskribatu iguzu lekua, nola daukazuen antolatuta, eta zertarako erabiltzen dezue, zenbatero? Bitu, hau da, ikastolan baditugu liburu tegi asko, hau da, gure liburu txoko kutxuna edo, esango dugu nagusia, eta batez ere ikasleek erabiltzen dute, astero etortzen dira, ordu erdiko saio bat itea, bino badute baita ere familiek erabiltzeko aukera, 8:30 baino lehen, eta 4:00 aurrea. Ikusten zute bertsolaritza, antzerkia, hitzi gabekuak, eta altxorrak deitzen jo, egia esan hemen dauden guztiak, urrezko pegatina duten liburu guztiak, guretzat altxorrak dira, hemen ez tolako edozein liburu. Eta badu ez, lekua estetikoki politia da, etxegina da, eta geho gaina gu saiatzen geha, hemen olako magia berezi bat edo sortzen. Orduan esan ez du, hau pixkan liburuei eskainitako leku nagusia dela, baina egia da, oantxe ongea geletan eta liburuak non nahi daude ikastola honetan. Gozada bada ikustea, eta ez da gelan liburuak daudela apal batean edo bi apaletan. Liburuek protagonismoa handia daukate, gela guztietan, pasilloetan, harreratik hasita, txoko guztietan, pentsatzet hori ere landutako zerbait dela, ez? Eta, modu koordinatuan iten dugu gainea, saiatzen geha, lehenengo zikloarako erosten dian liburuak ez itzatia hemen daudenak, eta gure artean koordinatzen geha, eta inbertsio handia egiten da baita ere. Urtero erosten dian liburuak, geletarako, jultxokorako, gero ziklo batzuk badute bere liburutegi propioa baita ere, eta hau hornitzeko baita ere, 1.500 euro inguru urtero liburutan gastatzen da, etengabe berritzen ari gehalako. Erki. Kristina, ikastetxe guztiei eskatzen zaizue irakurketa plana. Konta egutzue pixka bat, hemen irakurketa planan ze estrategia dituzuen, eta... Diagnostiko batetik abiatu genuen prozesua, eta behin hori egintakoan, pasa ginen ekintza plan batera. Ekintza planerako finkatu egin genituen helburuak, gure helburu nagusiak zeintzuk izango lirateken, kontuan hartuta adintartea zein dugun, eta orduan, guztiei eskainitako plangintza bat zela garatu behar genula. Orduan, helburu horien baitan ekintzak proposatu egin ziren, jarduerak proposatu egin ziren, eta, gero dator ebaluazio prozesua, ezta? Horiek dira, erran dezagun, irakurketa plan batek jaso behar ditun ardatzak edo atalak. Baina da, igual, irakurketa plana oso nahi izan daiteke, baina ez badezu sistematizatzen, ez badezu kurrikulumean sartzen. Ez baduzu inbertsio bat. Ez baduzu inbertsio bat egiten, baina baita ere pentsatzen ez baduzu denbora bat sistematikoki eskaintzen geratu daiteke airian. Pentsatzen duzuek irakurketa plana daukazu, baina gero irakurketa plana hori
egia bihurtzeko ere bai, bueno, hori, esan bezala, txertatu daukazue kurrikulumean? Bai, azken batean irakurketa planak eskatzen zuen marko orokor baten barrenean txertatzea izan daiteke apendize bat, eta ez badiozu dedikatzen zuk aipatutako ez dirurik, ez denborarik eta ez baliabiderik, erran dezagun giza baliabiderik, izan daiteke kajoi batean artxibatu daiteken dokumentu bat. Guk dokumentu bizia izatea nahi genuen. Bai? Orduan, hizkuntz proiektuaren markoaren barrenean kokatu egin genuen, guretzat hizkuntza eta euskara batez ere ardatz nagusiak dira. Eta orduan horren barrenean kokatu egin genuen, eta bueno, azkenean lerrokatu egin genuen lantalde osoa ontara etorzitezen. Lehen, Xabik aipatu du ezta. Liburuetan inbertsio handia egiten dugu, sakabanatuta dauzkagu, geletako liburu txokoak direla, edo liburutegi txikiak direla, sarrera dela, liburu txokoa dela, sakabanatuta dauzkagu, eta agian ez gara kostiente zenbat liburu txugun. Binen bada inbertsio handi bat. Egia da, giza baliabidetara etorrita, sortu behar dela lantalde bat, hau dena dinamizatzeko, hau dena koordinatzeko, eta momentu honetan etapa guztietako ordezkariak badauzkagu lantalde honetan. Hai direnak lan orduetatik kanpo eskaintza oso polita egiten, eta hori da, gomendioak direla, proposamenak direla, asteroko bileratxo bat egin egiten da, eta oso integratuta kurrikulumean. Bat, bita! Eserita lagunak ikusteko. Bai, eta nola du izena. Joan zen, tipitapa, eta hauntz bat aurkitu zuen. Hauntza, goxeak nago, eta jan egingo zaitut. Baina, nor zarazu galdetu zuen hauntzak? Ni, Otxo Maltzur, eta Gabo zure poza, goroto baitut arroza. Hala bada, zabaldu ongi haua, eta jauzi bat egingo dut mokadu batean jan nazazun. Baina, joain hau irakurri gugula beldurak pixka juntzaizkit. Bai, ez? Kaixo Aintzan eta Maider, zuek ere bai. Lehenengo gauza, zuek danok irakurketa lantaldeko kideak zerate. Ez dakit Nikolako figura edo lantaldea eskola guztietan dagoen. Azaldu eguzue pixka bat, zer da irakurketa lantaldea? Bueno, talde honetan elkartzen gara momentu honetan 5 kide, HH, LH eta DBH-tik, 3 etapetatikan gaude, ordezkariak. Eta gure lana da, momentu honetan irakurketa planetik, irakurketa estrategiara edo transizio hortan, errebisatzen, irakurketa planean jasota dugun guztia, ikusteko nola hobetu daiteken, nola egokitu, lanetako bat bada hoi, eta momentu hau aprobetxatzen nahi gara baita ere, proiektu berrin bat martxan jartzeko, adibidez argi izkiak ditu diogun proiektua, zaletasunakin, irakurtzaletasunakin lotuagoa dona, familiekin harremana, eta, bostan artean arduratzen gea irakurketa plan horren aplikazioaz, rebisioaz, eta baita ere, bitartean liburu txoko guzti hauek hornitu, birpentsatu, goxatu, eta holako kontu ez. Zaletasuna zer izinez, zaletasuna sustatzeko estrategiez eta bar. Horrekin batera, leheneko pentsatzut importantea dela baita ere, oinarria ongi jartzea, ez? Irakurtzen ongi ikastea, irakurtzen deguna ongi ulertzea, bide horretan ze estrategiak edo erabiltze dituzu zuek? Batea dijoa ez, nik uste irakurtzaretasuna gaina hasieratik, jaiotzen dianetik, hor lehenengo lerruan euki beharreko helburua dela, bino egia da, irakurketa planak beak jasotzen ditula 3 ardatz, bat da irakurtzen ikasi, bestia ikasteko irakurri, eta noski irakurtzeko ohitura eta irakurtzaletasuna. Batea dijoazte, elkarri lotuta dauden 3 ardatz dira, gaina 3ak zaindu eta landu berrekoak, ze bat hankamoz gelditzen denean eragiten dile bestiei, eta alderantziz, bat indartzen edo lantzen zunean, baita ere mesede egiten dile bestiei, ez? Orduan, 3 horiek pixkatola laburra azaltzeko, zuk esaten zuen hori ez, irakurtzen ikasi behar duten oski, eta ja HH-tik, hasten dira, testu mota anitzak eta eskaintzen saiatzen geha, lehenengo harreman askotan helduen bidez jasotzen dute, pixkanaka liburuak ere ukituz eta ezagutuz dijoaz, pixkanaka hitza dekodetzen, hitzei esanaia ematen baitare jungo dira, eta hoi pixkanaka LH-ko lehenengo urtetan lantzen dugu bereziki, irakurtzen ikasteko helburu hoi. LH, 3. maila arte esango dugu, irauten dula etapa horrek,
eta noski aldi berian guaz zaletasuna elikatzen eta zaintzen. Testu literario ez gain, pentsatzen dute ikasgai guztitan azkenean aizela beste testu mota ezberdinak eta landuz, irakurketa lantzeko modu bat ere bada, ez? Xabik aipatu duen lehenengo ardatza da irakurtzen ikasi, eta irakurtzen ikasi ondoren bigarren ardatza izango litzateke ikasteko irakurri. Ikasteko irakurri horretan, irakurleak garatzen ditu edo martxan jartzen ditu bere ezagutzak, bere trebeziak eta teknikak testua ulertu ahal izateko edo testuari esan nahi emateko. Eta hortarako ezinbestekoa du hiztegi bat edukitzea, zenbat eta gehiago irakurri gaina, hiztegi hori geroz eta gehiago aberasten da, eta geroz eta ezagutza gehiago barneratzen ditu. Eta ondoren ezagutza eta trebetasun horiekin, ulermenian ere geroz eta gehiago sartzen da edo sakontzen da. Eta ulermenian ere, ikasleak kontuan hartzen ditu, edo irakurleak lantzen ditu, gaitasunak, ez? Ideia garrantzitsua zein den eta azpideia zein den identifikatzeko gaitasuna, edo testu batean, testuaren mezu osoa zein den jakiteko gaitasuna, eta ikasteko irakurri hortan sakontzen dugunean, sartzen gara DBH betian ardatz hortan ikuste dut, ze azken finean DBH-en ikasteko irakurtzea ezinbestekoa da, eta hor ikasteknikak lantzen ditugu. Diagnostiko bat egiten dugu, DBH-era sartzen dienean ikasleek ze ikasteknika dituzten jakiteko, eta saiatzen gara horiek geroz eta gehiago lantzen eta indartzen. Adibidez eskemak edo ideien nagusiak azpimarratzen, edo kontzeptu mapak egiten, eta horrek denak balioko dile beraiei ikasteko, irakurriz ikasteko. Eta kuriosia ez, ikasteknikarekin iristen dira? Zuen diagnostikoak zer erakutsi du? Bueno, hor hutsune batzuk daudela. Egia da, adibidez, ideia nagusienak azpimarratzeko garaian askotan joera izugarria dute dena azpimarratzekoa. Orduan, pixkanaka erakutsi behar zaie, kontzeptuak azpimarratzen, ez esaldi osoak, eta pixka bat hortik abiatzen. Nik uste dut lehenengo ikasketa hori dela. Eta urrengo urratsa edo izan daiteke, eskema batean laburbiltzea, eta behin eskema landu ondoren, mapa mentalak eta horiek lantzen ditu. Guazen hitz egitea denboraz. Zenbat denbora eskaintzen zaio ikastetxean, ez dakit mailaren arabera ezberdina da, baina zenbat denbora eskaintzen diozue irakurketari? Guk atxeatzen asko. Gure oinarria da irakurketa. Hasteko aurrak eraikitzen nahi dien hortan, beraien hortasuna, edozein eskusa erabiltzen dugu liburuakin lantzeko. Emozioak diela, edozein gai dela. Beti liburua jotzen dugu, eta egia da normalian heldua gehala, irakaslea gehala irakurtzen duguna. Honez gain, liburutxokoa etortzen geha, astero, ordu erditxo bat, kalkulatua dakago. Eta gure gaiak, 3-5 urtetan lantzen ditugun gai guztiak, beti liburu batekin hasten geha. Adibidez 5 urtetan, oain IoTak oi hartzunen dakaten garrantzia hartuta, oain dela ikasturte batzuk aldatu genuen eta sortu genuen unitate bat, non IoTei buruzko liburu bat hartu, antzerki bihurtzen dute eta aurrak antzesten dute. Eta antzesten dute 4 urtekoei eta gero herriko petralekonako egoiarrei ere. Orduan guk bai eskaintzen diogula HH-en garrantzia. Eta beste maietan, LH-en adibidez, harrera momentutan eskaintzen dizkiegun, momentu goxo horietaz aparte edo irakasgaietan irakurtzen denaz aparte, irakurketan izenian baditugu lehenengo mailatik 4. mailara 4 tarte ordu erdiko. Eta orduan, horietako batean etortzen gara honea liburutxokoa, baina bestetan erabiltzen dugu jultxokoa, geletako liburutegiak, etxetik ekarritako liburuak, batzutan gidatuagoak dira saioak, beste batzutan askeagoak, baina 4 ordu erdi horiek behintzat, astero, eskaintzen dizkiegu irakurketari, formatu desberdinetan. LH post eta 6. mailan aldiz, saio bakarra izaten dute astero, baina beste dinamika bat dute. Hoi gehiago erabiltzen dute, liburutegira jun, haientzat duten beste liburutegira, eta liburuak etxea eramateko hartu, entregatu, elkarri gomendioak egiten dizkiote, hor jarraipen bat agendan bidez baita ere egiten dute bere dinamika, baina baita ere irakurketari denbora eskaintzen jarraitzen zaio. Ikastola barruan egiten dugu 4 saio horiek, baina etxeko saioa antolatu xamarre dugu baita ere, eta hor oinarria da irakurketa. Orduan, hor zaletasunan bidez saiatzen gara gehiago bideratzen eta familiak inplikatzen eta hola, bino, egia da, ikastolatik ere eramaten dituztela liburuak etxea, ekarri, etxeko saioan duten irakurketa oso garrantzitsua izaten da guretzako baita ere.
Eta DBH-en ere saiatzen ga horri jarraipen ematen. Eskatzen diogu egunero ordu erditxo irakurtzeko, eta jakin badakigu batzuk ez dutela irakurtzen, edo nerabezaroan ezaugarriengatik edo pantailen erabilerangatik gehoz eta gutxiro irakurtzen dutela ikasleek, orduan saiatzen ga gu ere gero gelan, beraiek egiten duten bezala, ariketa ezberdinak egiten irakurketa tartea emateko. Izan daiteke saio baten amaieran ordu erditxo batez edo irakurtzeko tartea eskaintzia, edo adibidez azken hilabetetan martxan jarri dugu baitare gure liburu kutxunak izeneko egitasmoa DBH-en, eta orduan ikasleek etxean dituzten liburu kutxunak ekartzen dituzte geletara, eta gelan sortzen dugulako liburutegi txiki bat, behaien gustuko liburuekin, orduan hartzen dituzte ikasleek liburu horiek, irakurtzen dute, etxera eraman dezakete, gero ekartzen dute, balorazio bat egiten dute, eta hola pixka bat bultzatzen dugu ikasleen arteko liburuen truke hori. Epatuzu ez, nerabekin igual zailagoa dela, ez dakitzuek hiruetatik lan handiena daukana zuzaren, Maider? Baina behintzat gure iruditerian pixkatori badago, ez? Txikitan lilura handia sortzen du, ez? Ipuinak, historiak, helduek kontatziak, gero baita ere aurra zarenean ikusten dut ipuinetara eta liburuetara joateko joera hori ere mantendu daitekeela, baina nerabezaroan ez dut zaizkigun beste mila gauzakin betzela, faktore asko sartzen dira, estimulu asko, eta ez dut edan gehiago YouTube eta YouTuberrak ez dut digan eskurago egoten, hor badago lan pixka bat inguratzeko irakurketara? Bai, hala izaten da, nik uste dut zaila da denengan irakurtzaletasuna sustatzea. Batzuengan lortzen da, eta egia da gero promozioen baitan badaude, irakurtzaleak dien promozio batzuk, beste batzuk gutxiago. Bai. Gelako giroak ere egiten du? Bai. Adibidez, lehen aipatutako egitasmo hortan, gela batean oso dinamika polita sortu da, eta beraien artean truke pila bat egiten dituzte, eta beste gela batean agian ez da inbeste egiten, edo... Venga, nik ekarri dut gaur ipuin bat. 1 eta 7 izena du. Nahi zute kontatzea? Bai. Ez dela poema zuzenean, Ez, oita. Bueno, esaten du. Ume bat ezagutu dut. Baina aldi berean, 7 ume ziren. Egunero sartu, eta lehenengo gauza, alfombra horren bueltan, gainera lekua zoragarria da. Iseri eta, izan daiteke zuke ipuin bat kontatzea, gero beraiek ere kontatzen dute beraien denen artean bat, edo poesia, edo holako momentu bat partekatzeak, eta horrekin eguna hasteak ze suposatzen du. Nezako, gaur egun ez dakat lanaldi osoa, eta egia da egunero ni enozelako, fisikoki bertan ez da egiten ez, baina egia da. Eta gaina igual egunero ere, behaiek ere harrera momentu hortan behar dute, haien artean hitz egin, beste kontu batzutan ibili. Bino, nahiko maiz iten dugu, eta uste dut oso garrantzitsua dela, ikusi zute, behaientzako da oso momentu berezia. Gaina guain, iluna egoten dagoen dikan elkartzen ganean kandelak pizten dugu. Poesiarako beti kandelak pizten dugu, hori da sakratua. Eta bestelare, askotan behaiek eskatzen dute. Horrek ja sortzen du magia, horrek denak laguntzen du. Giruak, espazioak, nola dakazun apainduak, goxo egotiak, eta behaiek ere pixkanaka juten dira ikasten. Ez da berdina lehenengo egunean edo laugarren hilabetean, ez? Orduan, badakite entzuten, batzutan parte hartu nahi dute bestean ez, nahi dute entzun, sortzen duten oire batzutan etxetik ekartzen dute. Nik atzo, bertso bat sortu nu, momentu oire hortarako bada. Zuek poetak zazte eta zuenak irakurtziare, Ni irakaslea banintz gauza interesgarriak erakutsiko nituzke. Gauza interesgarriak erakutsiko banitu, irakasle interesgarria izango nintzateke. Xabi aipatuzu saio batzuk gidatuagoak izaten direla, beste batzuk askeagoa imaginatzen du, norberak nahi du liburu hartu eta irakurtzen du. Gidatu horietan, pixkat, nolako saioak antolatzen dituzue? Ez dakite ahoz gora hitz egiten dana batera, elkarrekin, bakoitza berean, laguntzako? Bai, batzutan igual, helduak irakurtzen du liburu bat, eta gero, helburua edo garrantzi handiagoa hartzen du ondorengo elkarrizketak. Hor pasako gineak pixkat eziketa literariora edo, ez irakurketa hutsa, baizik eta gero non jarri begila, guk trebatu behar ditugu baita ere Maiderrak esaten duen, ez? Ulermen hortatik ere, gu txikitatik ja,
hasten geha, zer ikusi duen bakoitzak, zer gertatu den istorioan, zein den narratzailea, zertan eragiten duen, zeinek kontatzen duen istorioa eta zer lekutatik kontatzen duen, eta hortarako zuk lagundu berri jozu, zertan fijatu, elkarri entzun, orduan, partekatzia da nire ustez zatik garrantzitsuetako bat, orduan, beti aske, beti nahi dutena irakurtzen uzten badiezu, galduko genuke beste garrantzitsua den alderdi hoi. Liburuak esaten du 7 haur daudela, bino bakarra dela. Zuek horrekin ze... Dela bat, nola toki desberdinetan bizi den, pues igual, pentsatzen du, pues 7 dela. Dela bat, sentimentu asko txula, orduan 7 eta bihurtzen dela edo. Bidaiatzen duen bakoitzean bere identitatea aldatzen dula. Edo beste batzuk ere esaten dute ez diala haur bera, Bino, esan nahi dula, zentzu batean dena berdina gehala. Eta berdin dula, nongoa gehan, haur guztiak berdina gehala. Karo, ez aigenean irakurketaz, dekodetu, ulertu, heziketa literarioa pixkat harago dijoan zerbait da. Eta ez da gertatzen bakarrik irakurlia eta testuan arteko harreman hortan. Osea, testuak behaien artean jarri berdi harremanetan, irakurliak behaien artean jarri berdi harremanetan. Orduan, lehenengo gakoa igual da, gu kontziente, ez hitzailea geanak, gurasoak, bitartekaria gehala. Eta gure funtzioa oso garrantzitsua dela, eta gu nola hurbiltzen gean, testuekin, irakurliek, horrek denak baldintzatzen dula. Begileak ez dakalako garrantzili begilek, baizik eta belarriek zeren entzun egin behar duzue, eta gainera sorpresa. Orduan amatxok esan zion. Orain ere gezurreta, Marikanela. Begira nolako sudurra duzun. Bai, ni jandut txokolatia goxo-goxua zon. Proiektu desente dituzuela badakit, kontegi dazue pixka bat, proiektuetako batzuk behintzat, irakurketari lotuta. Bai, igual HH-en badakagu liburu kutxuna, martxan, eta ikasle bakoitzak eramaten du poltsatxo bat, eta ekartzen du etxetik, edo da bibliotekatik, beretzat kutxunaren liburu bat. Eta ondoren, tartetxo bat eskaintzen zaioela, zergatik aukeratu duen liburu hoi, oparitua den, liburutegikoa den, zergatik aukeratu duen, eta lagunei irakurtzen diegu. Eta ondoren, apaltxo berezi badakate geletan, eta horruzten dute. Batzuk badi ezin dutenak utzi, ze hola daude, adineko ezaugarrian arabera, eta etxera eman berri izaten dute, inorrek beraien liburua zaintzeko hortan, eta beste batzuk uzten dute, eta bolada bat, batzu badabaz, igual hilabete bat gelan, eta eskenien nahi dezu eraman, eta ez, utziko du lagunak ikusteko. Gero ere udal bibliotekara juten geha, martxan badakagu gu juten geha, beraiekin egoten geha, denon artean aukeratzen ditugu liburuak, eta liburu horiek ikastolara ekartzen ditugu mailegatuak. Eta ondoren berriro juten geha, buzoira botatzea, epia dakagurian. Beste proiektu bat, adibidez, motxila ibiltari diana, eta, bi proiektu bat ditugu berri xamarrak dianak, guengo lantalde ontatikan martxan jarri ditugunak argizkiak proiektu berri horrekin lotuta, bada motxila ibiltaria, goizeko txoko, tarte polito hortan edo ikusi dugu pixkat, ez? Ikasle bakoitzak eramaten du, aste betez etxian eukitzen du, eta hor dituzte, poesia liburu bat, komiki bat, album bat, hitzigabeko liburu bat, beste ipuin bat, eta ezagutza liburu bat, 6 liburu, eta kuaderno bat, gero nahi dunak, eguneroko baten moduan, horri idazten juteko, ze urrango ikasliek ere, irakurtzen dituzte, ez? Aurrekoen gomendioak eta. Ekita, ze moziku? Motxila ibiltaria. Oso ondo, liburu interesantiekin. Bai, poesia irakurtzen hasi zinean? Eta irakurriko diguzu poema bat? Bale. Zuk aukeratu zu? Nahi zunean. Ibai hori bat daukat barruan, handitzen dena nahi duen orduan. Ibai horia, marea gora urrastunaren murmurioa. Ibai hori aurrez gainezka maskuriari ez gehiago eska. Zabaltzen diodanean atea azte zelako bakea. Edo irakurlian bidaia kuadernua edo deitu dioguna, oaintxe berri-berria dena guretzat, eta horren asmoa da, ikasle bakoitzak txiki HH-tikan eukiko du kuaderno bat, eta hor jasotzen jungo da, DBH laugarren mailan bukatzen duen arte, iten duen irakurle bidaia hoi, ez? Edo
Claro, adinean arabera egokituta, txikilek igual marrazki bat sartuko dute, bestiak jasiko dira. Ez da etxeko lana. Gehiago da plazerakin lotu nahi dugun proiektu bat, bino behaien irakurle esperientzia jasoko duna. Eta urteak pasa ala, kuaderno hortan jungo dira sartzen, bere hausnarketak, bere sortutako testuak. Hori adibidez, barkatu importantia da plazerarekin lotzea. Ez dugu gehiegitan igual irakurketa edo ikasle batzutan irakurri agian beste zerbaitekin eta ez plazerarekin lotzen. Guk uste garrantzitsua dela, lehen esan dugu hiru ardatz horiek elkarri josita daude, eta batzutan igual, irakasleak helburu batzu bete behar ditugu, gure ardura bat badugu, eta irakurtzen ikasi behar dute, eta ikasteko irakurri behar dute, minio ezin zaigu ahaztu zaletasuna, edo plazerez irakurtze hori garrantzitsua dela, baita ere horrek gero errezten dulako beste guztia ere. Orduan, guk hau behintzat nahi genuen izatea erabat plazerakin lotutako zerbait, eta ez haure egin behar da edo, ez, lasai, liburu guztiekin ez dute egingo, gustatu zail liburu bat, honekin idatziko dut zer, eta hoi sartzen jun. Orduan, normalian kuaderno horrek bilduko ditu behaien esperientzi politiak, ez? Literaturakin lotuta daudenak. Gero Jul kanpainare badakagu, ikastolen elkarteak sortutako egitasmo bada, eta bertan Euskal Herriko ikastolek hartzen dugu parte, eta helburua da azken 5 urtetan argitaratutako euskarazko liburuak eta ilustratzaileak bozkatzea. Gurian LH 3. mailatik DBH 4. mailara bitarteko ikasleek hartzen dute parte, eta, nik uste dut oso giro politia sortzen dela, ez? Ikasturte hasieratik hasten gara pixka bat girotzen, sortzen ditugu txoko ezberdinak LH-en eta ikastolako beste eremu ezberdinetan, aurkezten dizkiogu bozkatzeko izan daitezken liburuak, eta orduan ikasturten zehar ikasleak egiten dituzte liburu horiek irakurri, eta ondoren bozkatu. Liburuaren nazioarteko egunaren bueltan izaten da bozketa eguna, eta orduan, hauteskunde moduko batzuk sortzen dira, boto txartelekin, maila ere osatzen da, lehendakari eta idazkariekin, eta gero hor jasotzako emaitzak, ikastolako emaitzak eta Euskal Herriko emaitzak biltzen ditugunean, ikaslei jakinarazten dizkiegu, eta bada modu bat baita ere, behaien intereseko liburu horiek ere bultzatzeko, eta gero boletinan bitartez, gurasoei ere astero aurkatzen dizkiegu liburu kanpainakoak, eta gero bestela, astero, eta hori ere irakurketa lantaldetik ateratako beste egitasmo bada, astero, gurasoei aholkatzea liburuak adinka, HH-erako batzutan, bestetan LH-erako, edo helduentzat, liburua gomendatzea. Itzin dezagun gomendio ez orduan, nola, zer gomendatzen dezu, eta nola gomendatzen da, pentsatzen dut hor bakoitzan arabera, adinearen arabera ere, ezberdina izango dela, baina antzi irizpide jarraitzen zuen, hor badaude eztabaidak adibidez, literatura jasoa irakurri behar da, edo ez, hobe da, engantxatuko dien zerbait, nahiz eta literatura eskasagoa izan. Ez dakit pentsatzen zuek ere ukiko dituzuela zuen eztabaidak, edo... Nik uste horrekare garrantzitsua dela, zegia da, noski irakurri nahi dutena, eskaini behar diezu, ez? Mino ez bakarriko, normalian nahiko erraiz iritzen zaizkile eskura, ez? Guk ere beste literatura bat eskaini behar diogu, seguraski behaien kabuz igual aukeratuko ez luketena, eta batzutan horrek zu implikatzen zailo baita ere, ez? Aholkuak modu pertsonalian iten juzunean ere, asko funtzionatzen du. Mikel, hau uste dut zuri gustatuko zaizula, ez? Zuzean bezalakoa zehalako, hau irakurri, eta horrek olako detaileak dira, ez? Gero eragina dutenak. Nik uste dut ere garrantzitsua dela, ez? Ikasle jentzutia, ikasleen guztetatik abiatzea igual DBH-en. Guk suerte hortan. Zaletasunai bultzatu. Zatea adibidez genero literario ezberdinak izan daitezen. Komikiak eta azken aldian adibidez komikiak eta irakurtzeko ditura badu, ez? Badute ikasleek eta nik uste dut. Aniztasun hori, hemen adibidez hitz eta jolas, ez? Hemen hitzan bueltan dabiltzanak, antzerki jare badugu txoko batean, bertsolaritza, poesia, ezagutza liburua. Baina gauza bada paletan egotiare bai, eta beste bada, ez? Zu nola bitartekarian lana, eta bitartekariak irakasleak, bitartekariak gurasoak, orduan denan artean nahi geha, ez, pixkate hau dena zaintzen edo lantzen. Gaur adibidez, apalauetatik bat hartuko bazen dute, zein hartuko zen? Hasi aurretikan konturatu geha bat badugula, hiruak kutxuna,
Sagutxo eta horma gorria. Eta adibidez, hoixe bea, izan daiteke. Gure gomendioa. Gaurko gomendioa, ze adin bueltarako, edo zergatik, edo... Ba denatzako, ez? Igual, hoi da. Irubetapetako ordezkari gaude hemen, eta inkluso helduentzako, ez? Azkenik da... Hausnarketa egiteko liburu bat. Oso album filosofikoa da. Horma mentalez edo hitz egiten duna, eta karo, eraman dezakezu edozein esparrutara. Ederki, gomendioa apuntatuta, eta gure argiako ikusentzunek ere apuntatu dezatela. Mil esker, Hirukote. Zuei. Eskerrik asko. Haurtzaro ikastolan utzi ditugu ikasle eta irakasleak. Eta gu gomendio eta guztikoa etxera. Sagutxo eta horma gorria. Plan ederra, eguna hasi dugun moduan bukatzeko. Literaturaz gozatzen, konpainia honean.